18 urterekin sartu ginean batez ere alfabetatze eka egin genuen Durangon. Esaterako, sortu genituen Euskalduntze taldeak Igorretan eta Durangon. Kontatuko da? Ba, klaseak ematen hasi ginen. Gure artean pixka zekitenak Carmelo Agirre seminarista, seminariotik Urtenbarri, Zaldibarren bizi da, baina izetez, Igorretarra, Juan Ignacio Abasolo eta hauen talde edo adin berekoa. Hor nik 18 urte inguruan hasi ziren seminarista taldeak irtetzen seminariotik eta auzoetara eta joaten hilabetean edo auzoetan lagundu eta beste era batera bizi izaten formakuntzak eta hori Orominora etorri ziren 2 urtetan segidan taldeak. Haiek eskatzen ziguten guri zen nolako apesgoa nahi genuen edo konpromisoa baden aldetik eta halako harreman herri instituzio mailako harremanak eta egiten hasi ginen. Hor ja konpromisoak sartzen ziren tarteka. Hori da, gu hasi ginen klaseak emoten Orominon egin genuen talde bat, Arriandiko monjak ja existitzen ziren Arriandin pasiotarrak egin genuen hor beste talde bat, Iurretan egin genuen beste talde bat, jesuitetan klaseak ematen hasi ziren. Juan Antonio Aromat tartean zegoen, justo, Amaia Gorroño Orominoko bat hiltzen. Ni, ez dakit, Rosamari tartean etzen izango. Horrein genuen taldetxo bat gure artean egiten genituen planak, zer erakutsi, nola erakutsi, eskenduken libururik, eskenduken ezer, baina hortik hasi ginen hor pixka bat mogida horretan